Antolamendua eta harremanak. Antolamendua, edozein elkarte, eragile, etxek, antolamenduaren beharra dauka. Pertsonek, zer eta zelan araututa dagoen jakiteko beharra. Arau hauek, egiteko modu bateratu batera eramango gaituzte, eta noski, haurreskolak partzuergoak ere berea dauka. Labur, partzuergoak dituen organoak eta haien betekizunak azalduko ditugu. Figura edo batzorde ezberdinak daude. Lehena, jarraipen batzordea da. Jarraipen batzordea. Batzorde honen partaideak honako hauek dira. Koordinatzailea, hezkuntza taldearen ordezkariak, udal ordezkariak eta haurreskolako gurasoen ordezkariak. Haurreskolaren antolamenduaren eta funtzionamenduaren segimenduaz arduratuko den organoa izango da. Funtzioak. Haurreskolako hezkuntza, asistentzi, administrazio eta zerbitzuei dagokienez, jarraipen batzordearen funtzioak haurreskolako jarduera orokorra ikuskatzea, aztertzea eta baloratzea dira. Hona horien barruan sartzen diren egiteko batzuk. Haurreskolaren hezkuntza proiektua egiten parte hartzea eta proiektu hori onartzea. Haurreskolaren hezkuntza proiektua eta urteko programazioa egiteko eta aldatzeko proposamenak egitea. Haurreskolaren funtzionamendu orokorra eta egoera ekonomikoa aztertzea. Barne erregimeneko arautegia egiteko irizpideak eta proposamenak ezartzea. Hezkuntza zikloko hezkuntza jarduerek koherenteak eta jarraituak izan daitezen arduratzea, eta batipat 2 urteko gelak koordinatzea. Guraso edo legezko tutorei haurren hezkuntza jarduerekin zerikusirik duen orori buruz eman behar zaien informazioa koordinatzea. Hezkuntza taldearen eta haurren gurasoen edo legezko tutoreen arteko hezkuntza lankidetza sustatzea. Haurreskolak inguruko erakundeekin dituen harremanak ezagutzea eta beste harreman batzuk proposatzea. Instalazioen eta eskola ekipamendu berrikuntza sustatzea eta horien kontserbazioaz arduratzea. Haurreskolako egutegiaren proposamena egiten parte hartzea eta hura onartzea. Egutegi hori partzuergora aurkeztu beharko da, partzuergoak onartu dezan. Bigarrena, hezkuntza batzordea izango litzake. Nortzuk dira batzorde honen parte? Haurreskolako koordinatzailea, haurgela bakoitzeko hezitzaile taldea eta plantillan lantaldean dauden hezkuntza laguntzarako langileak. Haurreskolaren berezko antolamendua eta funtzionamendua zehaztu, dinamizatu eta koordinatuko duen lantalde organoa da. Halaber, haurreskolako jarduerak ere programatu egingo ditu. Funtzioak. Kurrikulum garapenarekin eta metodologia erabakiekin zerikusia duten alderdi guztiak aztertzea, eztabaidatzea, diseinatzea eta horien plangintza egitea. Hauek dira egiteko nabarmenenak. Jarraipen prozesua eta proposatutako arloetan lortutako emaitzak egiaztatzea. Familiekin zein haurren garapenean eta ikaskuntzan esku hartzen duen agente guztiekin egin beharreko bilerak antolatzea eta programatzea. Haurren ebaluazio prozesua koordinatzea. Jarraipen batzorde eta hezkuntza batzordearen ostean, koordinatzailea izango litzateke 3. Koordinatzailea, haurreskolaren antolamendua eta funtzionamendua kudeatzen duen kidea da. Funtzioak. Haurreskolaren koordinatzaile orokorra da. Hauek dira bere egiteko nagusiak. Haurreskolan partzuergoa ofizialki ordezkatzea eta ordezkari ofiziala izatea. Indarrean dauden xedapenak betetzea eta betearaztea. Partzuergoaren eta langileen arteko bitartekoa izatea haurreskolan. Hezkuntza taldeko kide gisa jardutea. Bizikidetasuna sustatzea haurreskolan. Haurreskolaren inguruko erakundeekiko harremanak sustatzea eta bultzatzea. Hezitzaileen, gurasoen eta haurreskolako langileen arteko komunikazioa bermatzea eta sustatzea. Haurreskolaren baliabide didaktikoei eta espazio guztiei ahalik eta probetxu handiena ateratzen saiatzea. Hurrengo figura hezitzailea litzateke. Hezitzailea haurreskolako haurgelaren antolamendua eta funtzionamendua kudeatzeaz eta programatutako jarduerak garatzeaz arduratzen den kidea da. Hezitzailearen funtzioak hurrengoak dira. Ebaluazio jarduerak eta prozesuak antolatzen
eta horien programazioa egiten laguntzea, bai eta haurreskolaren eguneroko kudeaketan ere. Beraien ardurapean dauden unitateetako jarduerak antolatzea eta horien programazioa egitea. Eta haurren garapen osoko prozesuarekin zerikusia duten egoera guztiez arduratzea. Besteak beste, egoera afektiboez eta gizartearekiko eta inguruarekiko harremanez, higieneaz, elikaduraz eta atsedenaz, garapen kognitiboaz eta espresiboaz eta haurrak bizi duen eboluzio uneaz. Haurrak hartuko dituen espazio fisikoa antolatu, ingurune erosoa eta atsegina eskaintzeko. Eta familiei arreta eskaintzea eta seme-alaben hezkuntza prozesuari buruzko informazioa ematea. Eta azkenik, hezitzailea haurreskolako koordinatzaile izendatu daiteke eta adierazitako funtzioak izan ditzazke. Haurreskolako egitura aurkeztu ostean antolamenduarekin hasiko gara. Lehenengo eta behin, bideo txiki bat prestatu dugu. Antolamendu honetan harremanak ditugu derrigor, baina nola harremantzen gara, norekin harremantzen gara. Harreman horietan, batzuk oso zuzenduta daude. Esku hartze edo erabakitze gutxi daukagu, baina beste batzuk gure esku daude bere osotasunean, hezitzaileen arteko harremanak, familiekin edota aurrekin ditugun hartu emanetan adibidez. Izenda ditzagun lehenengo harremanak izateko eragileak. Udala, beste zerbitzuak, pediatrak, gizarte zerbitzuak, neurologoak. Eskola, haurrak 2 urteko gelara pasatzerakoan, familiak, haurra bera, beste aurreskola batzuetako hezitzaileak, gure eskolako hezitzaileak. Agente pertsona edo talde desberdin hauekin guztiekin komunikatu behar gara, baina erreparatzen aldiogu komunikazio hori nola eta nondik egiten dugun? Adibidez, berdin komunikatuko gara familia batekin goizeko 8 bere aurra ekartzean edo aurreskola ezagutzera datorren lehenengo egunean, edo aurraren garapenean alerta seinale batzuk detektatu ditugunean? Uneak eta guneak erabiltzen dugun hizkuntza, hiztegia, erregistroa, gorputza adierazpena, lasaitasunez eta prisa barik hitz egin ahal izatea, leku goxo eta eroso batek ematen digun babesa. Aldagai guzti hauek kontuan izan behar dira komunikazioak bere funtzioa betetzeko. Hau da, guk nahi dugun informazioa aurrean daukagunari, hartzaileari, ondo helarazteko. Horretarako, momentu bakoitzean erabili beharreko komunikazio kanalak kontuan izan behar dira. Geroago landuko dugu hau. Komunikazioa egiten dugun guztia da. Komunikazioa komunitatearekin harremantzea da. Baina komunikazioa gure haurrak erdigunean izan da, familiak ere badira. Honetarako, lehenengo bideo laburra prestatu dugu. Familiekin izan ditzakegun egoera desberdinak ikusita, berdin egin dezakegu hezitzaile taldearekin ere. Ze harreman mota daukagu hezitzaileekin? Noiz harremantzen gara? Momentu guztiak berdinak dira? Nondik komunikatzen gara? Baldakigu zer nolako lantaldea daukagun? Lantaldearen potentzialtasuna ezagutzen dugu? Hemen lantalderako gako batzuk. Lehenengo, familiekin egin bezala, hezitzaileekin izango ditugun une eta gune ezberdin batzuk aipatuko ditugu. Bilerak, talde osokoa, erabakiak hartzeko, informazioa partekatzeko edo hausnarketa pedagogikoetarako. Bilerak hezitzaile bikoteen artekoak, gelako espazioaren diseinua edo ebaluazio saioak zein idatziak lantzeko. Egunero, elkarrekin egoten gara hezitzaile taldeak. Batzuetan hitz egiteko egunerokotasuneko gaiak izaten ditugu, modu informalago batean landuko ditugunak, baina beste batzuetan, eta lanketa ezberdina behar duten momentuak behar izango ditugu. Hausnarketarako momentuak, erabakiak hartzekoak edo informazioa partekatzekoak besteak beste. Nola prestatzen ditugu bilera hauek? Hezitzaile guztiek parte hartze berdina dute? Beti hitza hartzen dutenak daude? Edo isilik gelditzen direnak? Bileretan, kontu berari buelta emon eta emon denbora galtzen dugu eta ez gara adostasunetara heltzeko gai? Bileren lanketan sartu aurretik, honako galdera botako dugu. Gure hezitzaile taldearen potentzialtasuna ezagutzen dugu?
Denok berdinak izan behar aldugu talde bat emankorra izan dadin? Orain, talde lanean aritzeko estrategia egokia garatzeko eta kideen indarguneak identifikatzeko gako batzuk emango ditugu. Honetarako, Belbinen teoria eta lantaldeetako rolak azalduko ditugu. Lantalde batek arrakasta izatea eta bere jarduera mailarik altuena lortzea mota guztietako erakundeek planteatzen duten helburua da. Hala ere, denek ez dute lortzen. Urteetan, erakundeen psikologia eremuko ikertzaileek ahaleginak egin dituzte nola lagun diezaieketen lantaldei beren lanik gorena lor dezaten. Horietako lan aintzindari bat Belbinek 1979an egindakoa da, eta egindako lanean galderari erantzuna bilatu nahi izan zion. Zergatik dute talde batzuek arrakasta eta beste batzuek porrot egiten dute? Ikerketa luze bat egin zuen, eta horren emaitza la teoria de los roles del equipo de Belbin gazteleraz da. Bere teoriak lantaldeak lagundu nahi ditu, ahalik eta eraginkorreneak izan daitezen. Metodo hori oso hedatuta dago, eta gaur egun ere indarrean dago. Belbinek 9 talde rol identifikatu zituen, eta bakoitzak modu batean edo bestean taldearen arrakastak zein porrotean eragina izan dezake. Ondorioz, lider batentzat funtsezkoa da bere taldeko kideen rolaren identifikazioa egin ahal izateko bakoitzetik espero dezakena kontuan izatea. Belbinek aipatutako 9 rolak 3 multzotan banatzen ditu. Ekintza rolak, rol sozialak eta adimen roletan. Ekintza rolen barruan, sustatzailea, ezartzailea eta modelatzailea daude. Rol sozialetan, koordinatzailea, bateratzailea eta baliabide bideratzailea. Eta adimen roletan, garuna, monitore ebaluatzailea eta espezialista daude. Lehen aipatu bezala, ez dago rol on edo txarrik. Baina, egia da, rol guztiek badauzkatela beren indarguneak eta ahultasunak. Orain banan-banan aztertuko ditugu. Sustatzailea. Ze gerta liteke? Haserrea kudeatzen ez jakitea, eta ondorioz, denek gogo txarrez egitea lan. Ahultasuna. Provokatzaile izateko joera du, eta batzuetan mindu egin ditzake jendearen sentimenduak. Ekarpena. Erronkak atsegin ditu. Dinamikoa da. Ondo egiten du lan presiopean. Badu ekimena eta oztopoa gainditzeko adorea. Hurrengoa, ezartzailea izango litzake. Zer gerta liteke? Bere planei uko egitea kostatzen zaio, nahiz eta aldaketak positiboak izan. Honen ahultasuna, malgutasun falta izan daiteke, ideia berrien aurrean. Kosta egiten zaio aukera berriei erantzutea. Eta ze ekarpen egiten du? Praktikoa, konfiantzazkoa eta efizientea. Ideiak aurrera pauso bihurtzen ditu, eta lana antolatzen du. Orain goazen modelatzailearen ezaugarriak ikustera. Ze gerta liteke? Perfekzionismoa muturrera eraman dezakela. Ahultasuna, gehiegik eskatzea eta uko egitea lanak besteen esku usteari izan daiteke. Eta rol honek daukan ekarpena, irrikaz saiatzen dela da eta perfekzioa bilatzen duela etengabe. Akatsak zuzentzeko konponbideak topatzen ditu. Rol sozialei dagokienez, koordinatzailea izango litzake bat. Zer gerta liteke? Lan gehiegi utzi dezake besteen esku eta berarentzat lan gutxi hartu. Ahultasuna, beste kideek manipulatzaile gisa hautematea, lana banatzean beti irabazle ateratzen delako. Eta ekarpena, heldua da, badu bere buruarengan konfiantza, badaki talentua identifikatzen, helburuak argitzen ditu, eta modu eraginkorrean uzten ditu lanak besteen esku. Hurrengo rola, bateratzailea. Ze gerta liteke? Erabaki zailak hartzean zalantzak izatea. Bere ahultasuna hurrengoa litzake. Egoera erabakigarrietan zalantzak izan ditzake. Eztabaida edo konfrontazioaren aurrean deseroso sentitzen delako. Ekarpena, laguntzaile izatea da. Pertzepzio onekoa eta diplomatikoa. Badaki entzuten eta liskarrak eragozten. Baliabide bideratzailea dugu ostean. Ze gerta liteke? Taldeko ekimenei jarraipena emateko zailtasuna izatea. Honen ahultasuna,
baikorregia izan daitekeela eta interesa harin gal dezakeela eta hasierako gogoa desagertu. Honek egiten duen ekarpena, pertsona irekia da, gogotsua eta komunikatiboa. Aukerak bilatu eta kontaktuak sortzen ditu. Goazen ba, adimen rolak aztertzera. Garuna litzateke lehenengoa. Ze gerta liteke? Despistatua izatea, abstraktua izatea edo zereginak ahazteko joera izatea. Bere ahultasuna, inzidentzien aurrean ezikusiaren egin dezake. Lan batean murgildurik dagoenean eraginkortasunez komunikatzea kostatzen zaio. Eta bere ekarpena, sortzailea, irudimen handikoa, libre pentsalaria izatea da. Ideiak sortzen ditu eta arazoak konpontzen ditu. Monitore ebaluatzailea. Gertalitekeena, motela izatea erabakiak hartzean. Ahultasuna. Batzuetan ez du ekimenik, estrebetasunik besteak inspiratzeko. Kritikoegia izan daiteke. Eta ekarpena, serioa, zorrotza eta estratega. Aukerak aztertzen ditu eta erabaki zuzenak hartzen ditu. Bukatzeko, espezialista aztertuko dugu. Ze gerta liteke? Informazio gehiegi eta teknikoegia eramatea taldera. Bere ahultasuna, ekarpenak eremu jakin batzuetan baino ez egitea litzateke. Azalpen oso teknikoak emotea. Baina ukan ekarpena, hau da, entregatua eta independientea da. Interes zehatzak eta ezagutza espezifikoak ditu. Guzti hau aurkeztu ostean, argi dagoena da lantalde batean modu eraginkorrean aritzeko denek egiten dituztela ekarpenak, rol on edo txarrik ez dagoela. Pertsona batek berezko rol bat izan dezakeen arren, egoera edo taldearen arabera beste bat hartu dezake. Ez dago zertan beti rol berdinarekin identifikatu behar. Hau da, taldearen hobe beharrez izan daiteke taldeak behar duen beste rol bat bereganatzea. Eta zeresanik ez dago, taldeek ez dutela beti 9 pertsonakoak izan behar. Honekin aurkeztu nahi izan dena da, taldea norbanako askoren elkarketak egiten duela. Eta taldea osatzeko bakoitzak bere lekua hartu ohi duela. Eta hartu behar duela. Izan ere, taldearen indarguneak batuta, potentzial maksimoa lortuko da. Rol ezberdinen aberastasunaz jabetuta, talde bileretan jarriko dugu arreta. Daukagun denboran, nolan planifikatzen ditugu bilerak? Bileren komunikazioetarako badira kontuan izateko aldagai batzuk. Kanala definituta egotea. Komunikazioaren eta aurreskolaren ezaugarrien arabera kanal bat edo beste erabiltzeko aukera izango da. Eta hauek definituta egotea hobesten da. Kanalak. Aurrez aurrekoak, eguneroko elkarrizketetan, bileretan, telefonoa, emaila, kartelok edo eta posterrak. Kanal bakoitzak zer eta zertarako erabiliko dugun edo noiz erabiliko dugun zehaztu behar da. Honela, aurreskolako hezitzaile guztiek egiteko modu berbera izango dute, eta familiekin tratu berdina jasoko dute. Kanal hauek agente ezberdinekin erabiliko ditugu, ez baita berdin kudeatuko familia bilera bat edo hezitzaile taldeko bilera bat. Komunikatzen dugunean, helburua argi izatea ere garrantzitsua da. Helburuak hauek izan daitezke. Informazioa ematea. Familiekin ikasturte hasieran edo ateirekietan. Hezitzaile taldeari informazio bat zabaldu behar zaionean. Hausnarketa sustatzea. Hezitzaile taldearekin, gai pedagogikoei buruzko hausnarketak egitea, metodologiak eta egiteko moduak zalantzan jartzea aldera adibidez, familiekin guraso eskolak antolatzean. Erabakiak hartzeari dagokionean, aurreskolako egunerokotasunari buruzko erabakiak hartzea. Hezitzaile bikoteak, txandak, materialaren eskaintza, protokoloak, esku hartzea, famili harrera non egin, gelara sartzen utzi edo ez, aurrak aldatzeko momentuak. Ez da arraroa, hezitzaileoi erabakiak hartzea kostatzen zaigula entzutea. Askotan, hausnarketaren hausnarketak edo eguneroko itotasunak bilerak zehaztuta duten helburu horietatik joatea da. Eta konturatu orduko lan saioa amaituta izatea. Bizitzako esparru guztietan badaude hitza beti hartzen dutenak edo isilik egotea joera dutenak, esperientzia handiko jendea edo heldu berriak diren ordezkoak.
Eta hau, hitza hartzen animatzeko oso erabakigarria izan daiteke. Horregaitik, oso garrantzitsua da bilerak planifikatuta eramatea. Eta zein izango litzake bilera baten planifikazioa? Lehenengo eta behin, gai ordena zehaztuta egotea. Aldela, hezitzaileoi aldez aurretik luzatzea, eta horrela, bileran jorratuko dena landuta eramateko aukera izango dute. Bileran, rolak banatu, idazkaria, akta jasotzea arduratuko da, eta gero, hezitzaile taldeari honek bidaliko dio. Moderatzailea edo dinamizatzailea, hitz hartzen ordena arduratuko da, eta denei pareko minutuak eskainiz, inor beste baten gainetik hitz egiten ez hasteko, txandak zaindu eta errespetatzeko. Denbora kudeatzailea, gai bakoitzari zehaztutako denbora zenbatzeaz eta horren abisua emateaz arduratuko da, bileran landu behar diren gai guztiak lantzeko. Zer esanik ez, aipatutako planifikazio hau, haurreskola bakoitzak berera ekarri beharko du. Hau da, haurreskola handietan lan hauek banatzeko antolamentua erabatean izango da, eta txikietan gutxi izan arren ere, honen kontziente izan eta lana errazteko eta aurreratzeko balioko digute puntu hauek. Kontzientzia hartze hortan, gure egunerokotasunean egiten dugun guztiari zentzua emon behar diogu. Hala nola, kodozentziari. Bileren inguruan hitz egin ostean, gure lanaren antolaketa eraginkor aurrera eramateko oso garrantzitsua da denak eroso sentitzea. Bai hezitzaile taldearekin bilerak egiten ditugunean, bai familiekin bilerak egiten ditugunean ere. Bilera aurrera eramateko ardura hartzen duen pertsonak, koordinatzaile izan edo hezitzaile bat izan, gertutasuna adierazi behar du. Rola zaindua egon behar da. Honetarako, lidergo partekatuaren ideia gako batzuk azalduko ditugu. Az gaitezen ba lidergo kontzeptuaren azalpenarekin. Zer da lidergoa? Hasieran aipatu bezala, lidergoa trebetasun bat da. Pertsona orok garatu dezakena. Beste trebetasun guztien modura, pertsona batzuk berez garatutakoa dute beste batzuek baino, baina horrek ez du esan nahi besteek garatu ezin dutenik edo dugunik. Lidergoaren inguruan asko idatzi da eta milaka definizio aurki ditzakegu. Oinarri bezala, honako hau ekarri dugu. Izan ere, edozein lidergo estilo jarraituta ere, definizio honek dioena trebetasun honen oinarrian dago. Helburu jakin bat lor dezaten, pertsona talde batengan eragiteko gaitasuna edo trebetasuna da lidergoa. Definizio honi erreparatzen badiogu, argi dago lidergoaz ari garenean bi elementuz ari garela. Lortu nahi diren helburuak eta pertsona multzoa. Gure egunerokotasunean, badira gure helburu berdinakin aritzen diren pertsonak. Alde batetik, hezitzaile taldea, eta bestetik, familiak. Gu, profesionalak garen heinean, lidergo partekatu bat beharko genuken familiekin ere, taldekide sentitzeko, egiten duguna elkarbanatu eta ulertzeko, eta gure burua ahalduntzeko noski, baina talde pertenentzia izaerarekin beti. Definizioari berriro erreparatuta, lideratzea, eragitea dela ohartuko gara. Familiekin ez ezik, hezitzaile taldeak ere erronka berdina izango du. Baina nola eragin dezakegu? Zein da modurik egokiena? Badago estilo on edo txarrik? Lantaldea eta haurreskolako proiektuan talde lanean diharduten pertsonak norabide egokian eragiteko moduak anitzak izan daitezke. Baina eraginkorrenak, ikuspegi partekatua izatea, komunikazioa eta laguntzeko borondatea dira. Komunikazioaren barruan, asertibitatea eta entzute aktiboa ezinbesteko estrategiak izango dira. Taldeaz osatuko duen pertsonen arteko elkarreragin horretan sor daitezkeen gatazkak, komunikazio arazoak eta abarrak kudeatu ahal izateko. Hortaz, talde moduan, gai hauen inguruan estrategiak garatzeak garrantzitsua izango litzateke. Pertenentzia sentimendua edo ikuspegia. Ikuspegi partekatua, helburu partekatua eta erronka partekatua. Ideia guzti hauek pertenentzia sentimendua garatzeko aukerak izan daiteke. Horretarako,
talde moduan zelan aurrera eraman diseinatu beharko da, planifikatu eta lana banatu, helburuak argi utziz. Parte hartze maila altua bada, horrek lagunduko du helburua, erronka edo arazoa batera aurre egiten, eta talde pertenentzia hori indartzen. Baina parte hartzea ere diseinatu eta planifikatu beharreko beste aspektu bada, kontuan hartu beharreko gaia lidergo partekatuan. Laguntza ematea. Lidergo partekatua eta eraginkorra taldetik dator. Hau da, lidergo eraginkorra ez dator kargu altuenetatik, baizik eta lantaldean lan egiteko ahalmen eta indarretik. Taldean lan egiteko eta elkarrera egiteko aukerak emanez. Taldekideen ezaugarrien ezagutza eta antolaketa on batek taldearen arrakasta ekar dezake. Horretarako, lidergotza, humiltasunez betetzea, taldekideen autonomia eta daukaten potentziala sustatuz eta gidatuz estrategia eraginkorra izango da. Beraz, komunitatea eta harremanen arabera gure antolamendua erabatekoa edo bestekoa izango da. Eta zer esanik ez dago, haurreskolan eraginkortasunez lan egiteko antolamenduari arreta jarri behar diogula. Honek, profesionalen zein komunitatearen arteko harremanean eragingo duelako. Eta alderantziz, batak besteari eragin eta elkar elikatzen direlako.